Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Hartu paleta, pintzela, margoak edo beste edozer gauza, ze orain marraztera goaz, gaur apirilaren 15a, artearen mundu eguna da. 2019an UNESCOren aldarrikapena onartu zuten urte bereko azaroan. Egun hau gaurko egunez Leonardo da Vinci jaio zelako aukeratu zuten. Pizkundeko italiar margolari, arkitekto, asmatzaile, musikari, ingeniari eta eskultorea izan zen da Vinci. Bere margolanengatik egin zen ezagun besteak beste Azken afaria eta Gioconda edo Mona Lisa lanengatik. Goiuri, zuri datu hau seguru gustatuko zaizula. Gioconda edo Mona Lisa lapurreta batengatik egin zen ezaguna. 1911an Louvreko hormetatik desagertu zen. Hasiera batean inor ez zen konturatu, baina hedabideek emandako oihartzunak mundu guztiko egunkarietako azalak bete zituen. Azkenean, 1913an berreskuratu zuten kuadroa salgai zegoela ikusi zutenean. Lapurre leitikan zeu ez loguretu, inon geuzia franku albadeu haratu, hori zigeretu, agaitik inpernuan beako deu sartu, dan ez deu balioko gaiztakeriak, ez pabeze bakarrik egi garbiak, ordu larriak, handamutuko jakoz gaiztakeriak. Gaurko efemeridei hasiera emango diegu bada, gaurko egunez 1912an Titanic ontzi ondoratu zen Ternoako hegoaldean, Southamptongo portutik abiatu zen apirilaren 10ean, New Yorkera bidean, baina apirilaren 15ean gaueko 12ak aldera, jakingo duzuen bezala, izotz mendi bat jo eta 2 ordu eta 45 minutu beranduago ondoratu egin zen. 2223 lagun zijoazen, baina ontzian zeuden salbamendu txalupetan 1178 lagunentzako tokia besterik ez zegoen. Inguruan zen Carpathia transatlantikoak laguntza deia jaso zuen eta egunsentian gerturatu zenean 705 lagun erreskatatzea lortu zuten. Hala ere, gau hartan 1522 lagun hil ziren, horietatik 306 gorpu besterik ez ziren berreskuratu. Emakumeek eta haurrek salbamendu txalupetan sartzeko lehentasuna zuten arren, hildakoen artean hainbat haur eta emakume aurkitu ziren, guztiak bigarren eta hirugarren klasekoak. Era berean, hainbat gizon atera ziren bizirik, gehienak lehen klasekoak. Now you go on, far across the distance and spaces between us. You have come to show you go on. Bai, itsasontziekin jarraituz, 1971eko apirilaren 15ean, Kubako Giron hondartzara Estatu Batuetako armada iritsi zen CIA agentziak antolatutako operazio batean. 1500 inguru kubatar emigrante Kubako iraultza deuseztatzen saiatu ziren. Amerikako Estatu Batuen porrotak Kuba Sobietar Batasunaren eragin orbitara gerturatu zuen. 100 inbasore hil ziren eta ia 1200 soldadu atzeman zituzten. Presoen truke medikamentuz beteriko itsasontzia bidali behar izan zuten Estatu Batuek Kubara. 1962ko abenduaren 23an iritsi zen Kubara botikaz, elikagaiez eta bestelako merkantziaz betetako itsasontzia. 53 milioi dolarreko balioa zuena. Kubari laguntza eskaini zionetako bat Nikita Khrushchev izan zen, gaurko egunez jaio zena 1894an, Kalibnokan, Ukrainan. 1953an Josif Stalin hil zenean, berak hartu zuen alderdi komunistako idazkari nagusiaren postua, 58an iritsi zen Sobietar Batasuneko lehen ministro izatera. Hartutako lehenetariko neurria Stalinen gorpua Moskuko Plaza Gorrian dagoen mausoleotik kentzea izan zen. Khrushchevek hau aurreko agintaldian bortizkeriaz eta gehiegikeriaz betea zegoela adierazten zuen, alderdiaren arauak eta sobietar legezkotasuna bortxatzen zituela salatuz. Une honetatik aurrera Sobietar Batasuna desestalinizazio prozesuan murgildu zen. Aldaketa berri hauek krisi sakonak sorrarazi zituen Komekonen, hau da Sobietar Batasuneko herrialde aliatuetan. Azkenean, 1974an Alderdi Komunistako kideek agintetik kendu zuten eta Leonid Brezhnev jarri zuten haren ordez, Stalinen politika gogorrera itzuliz. Khrushchevek bere azken urteak politikatik baztertuta igaro zituen 1971an hil zen arte. Euskal Herrira itzulita 1973an Itsasuko agiria aurkeztu zuten Aberri Egunean, non Euskal Herria nazio moduan aldarrikatzen zuten. Enbata mugimendu abertzaleak ETArekin batera antolatu zuen Aberri Egun hura. Ximun Haranek eta Julen Madariagak Ipar eta Hego Euskal Herriaren izenean Gernikako arbolaren kimu bat landatu zuten. Ezagun batzuek zuhaixka hondatu zutela eta horren ordez oroitarri bat ipini zuten gerora, agiri hura mugarria izan zen iparraldeko abertzaletasunean, Enbata mugimenduak 74 eta 77 urteetan hauteskundeetara aurkeztu eta bozen %5 eskuratu zuen. Honela dio Itsasuko oroitarriak. Gure nazionea, gu haurek gobernatu nahi dugula bertze herriei gure Euskal Herria nazionetzat oinar araztea oldartuko girela. Horrela bat eginen da Euskal Herria eta gure aberriari bizia eta segida emanen diogu. Gizona jaiki mutil, atzar emazte eta neskatil, borrokarako dei eginaz, irrintzi bat dabil. Euskal Herria diagu zai, presoak eta hilak ere bai, abertzale izan ez gero gaur, gauden denok anai. Borrokari Haurrak garenean marraztea asko gustatzen zaigu ikaragarri. Hara non, gaur, Espainiar estatuan haurren eguna da. Haurren munduko eguna azaroaren 20an da, baina Nazio Batuen erakundeak estatu bakoitzak bere haurren eguna noiz izango den erabakitzen uzten du. Ba, haurra zela hasi zen antzezten Emma Watson ingeles aktorea gaurko egunez jaio zen 1990ean. 11 urterekin hasi zen Harry Potter liburu saga ospetsuan oinarritutako filmetan Hermione Grangerren paperarekin. Kasualitatea izango da, baina gaurko egunez jaio zen Maisie Williams aktore ingelesa 1977an. Hau Game of Thrones telesailan Arya Stark pertsonaiaren azalean jartzeagatik egin zen ezaguna, Stark familiako alaba gazteena. 14 urte zituen telesailaren lehen kapitulua argitaratu zenean. Ba, entzuleok, gaurkoan ez da haurrik etorriko saiora, baina artea bai izango dugu hizpide. Noak, Gernika koadroa Euskal Herrira ekartzeko eskaeren inguruan hitz egingo baitigu. Beste arte arlo batzuez ere hitz egin egiteko aukera izango dugu. Gartxot Unsainek doinuetatik haratago tartea ekarriko digu eta guk soinu frogetan murgiltzeko aukera izango dugu. Hain zuzen ere, Mikel Marquez musikari oreretarra etorriko zaigulako. Bere lan berria gezurrari zor aletzeko desiratzen gaude. Ba, dena prest baldin badago, has gaitezen saioarekin. Har ditzagun pintzela eta paleta eta marraz dezagun eguerdiko 12ak arte. Egun on, oleozaleok. Ze egun da, Iñigo? Apirilak 15 ditu gaur, eta asteazkena da. Bai, halaxe da. Gora bigarren kafea. Ez dakit, entzuleok zer nahi zuen egin Goiuri honekin, baina ongi etorri guztioi bigarren kafera, bai, Naiz Irratian zarete. Zuekin gidoiaren azken esaldian tranpak egiten hasi zaiten Goiuri Ezeizarandia egun on! Julenen kulpa izan da. Ja, claro. Ari zinaten gaiztakeritan txatean eta Bai, claro. ez zenuen burua izan behar zenuen tokian. Bai, kontua da Hala nik izango da. neuzkala bi aurikular bata bestearen gainean jantzita eta antza denez streamingan ikusten da hori. Ze bigarren kafeak streaminga dauka eta hor sekretu guztiak ikusten dira. Eta bizitzaren garai hauetan ez zara konturatu belarri batetik ari zinela entzuten gu eta beste belarritik ezer ez. Ez. Ai, ama. <laughs> Ikaragarria. Zuekin entzuleok Eneko Iturbe Otamendi, egun on! Egun on, bai. Gaur sarrera honen gidoia josi duena bide batez. Eta hemen batzuen eta besten artean bizirauten saiatzen ari dena hizketan ari zizuen. Hau Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1173garrena du, goizak 10:17, apirilak 15, gu 3, laster 4 izateko asmotan, eta hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko intentzioarekin. Ongi etorri guztioi Iñigo Bibidor diote hemendik. Axola gabe izango da Gorka Santesteban. Badakizue zer? Ni banoa etxera. Ba, goizeko 10:18 eta gaurkoa abiatzeko moduan ere. Bagara esan da bezala entzuleok eta gaurkoa abiatzeko uste dut, kantu honekin hasiko garela. Hipodromo isila, kalea bera bada. Zaldunik gabeko brida hau, norena da? Zeri egin aurre, nori eman bizkarra? Atzera ez begiratu, gaindi ezazu langa. Zigorrari zigorka ba. Zaldi emozionalak gara. Zaldunik ezean. Goizeko 10:19, Petxiren zaldi emozionalak hainbeste maite dugun, kantu honekin, manipulazio estrategiak, diskotik aukeratu dugun kantu honekin abiatuko dugu gaurko saioa, eta noski saioa abiatzeko maite duten tarteari ere, leku egin beharko diogu, eta Noa Gaztañaga Oiarbide ere gurekin, da. Noa, egun on? Egun on. Ondo al zaude? Bai, bai. Bai. Orain hobeto, katarrokin hon naiz, baina ja hobeto. Hemen denak zabiltzate, denak ibili gara, denak, ai, amatxo maitea dago, Ibili zarete, denak. Bai, Eneko oraindik salbatzen ari zara? Bai. Bueno, oraindik, Bueno, nik oraindik. katarroekin bizi naiz, nik uste dut. Bai, jo, Ni baita, tamukikin. Bai, Ze gauza txarra, ez? Bukiak. Bukiak ez gau. Bukiak. Zigorka ba. Zaldi emozionalak gara. Eguna amaitzean, gauero trantzean. Ba, esan dagoa, maite dute leku egin behar diegula, eta nola hasiko da? Igual noa hasiko da. Bale. Zein da zure maite duta, Noa? A ber, nik bi ekarri ditut gaur. Dala bat maite duta eta bestea maite dut eza. Relazionatuta daudela. Bueno, asteburu honetan, Leonen eon naiz, udalekuetako monitorekin joan gea, eta egia esan, kriston pila gustatu zait, kriston giro ona zeon. Bastante gogoatu dit Logroño batei, zeudela, pilo bat, despedida, Eta hola, eta kriston giro ona zeon, eta super ondo pasa deu. Ze gainera da taldea, duela 3 urteko talde bat, udalekutakoa, eta oraindikan harremana mantentzen jarraitze dugu, eta hoi oraindikan, osea, raro egite zaigu, baina bueno, hor gaude. Baino, horrek baita ekarri dit, gauza bat nei askotan gertatzen zaidana dala, kriston afonika bueltatzen naizela etxea. Baina, una pasada. Ta justo atzo ja hobeto jarri nintzen, baina vamos, gaur uste nun ahots gabe etorriko nintzala. Ta gainera hor egon pentsatzen hor nintzen esan nun, joe, ni gainera segituen jartzen naizela afonika, igual nere irratiko lagunak truko daukate, ahotsa zaintzeko. <laughs> Ze ni da, udalekutatik bueltatu, afonika nago. Bueltatu asteburu pasatikan, eta afonika nago. Ta niri eta izatik dala, buiak gaitz egitetelako. Iñigo, badaukazu trukiren bat. Ez bereziki, egia esan ez bereziki. Uste dut, nolabait ahotsaren kontzientzia galtzen dugula horrelakotan. Nik egin ditut, ez dakit, <clears throat> esatari bezala 8 orduko triatloiak eta ahotsa ondo mantendu, eta lagunekin trago bat hartzen taberna batean 2 ordutan erdi afoniko atera. Eta entzungo bazenu nere ahotsa, batean eta bestean sortzen ari den volumena eta presentzia eta modulazioak eta erabat desberdinak dira, askoz gehiago egiten duzu speaker lanetan, hortxe eta bestera, ez? Pixkat hemen ziklismoa kontatzen dudanean bezala. Kontua da, hor badagola kontzientzia bat eta badagola kolokazio bat. Nik ez dut kantua zehazki ikasi, gero izan ditudala momentu batzuk pixkat gauza batzuk ezagutzeko, baina naturalki ahotsa kolokatzeko joera hori izan dut. Orain ahotsa ez daukat bereziki kolokatuta, baina orain hitz egingo banu hemen ahotsa kolokatuago dago, nolabait gorago dago, ez? Kontua da, parranda normalean ez daukagula kontzientzia hori. Orduan ari gara hitz egiten eztarritik. Eta eztarria nolabait gure sistema foniko horren, alderik ahulena. Eta horrek soluzio asko ez dauka. Ja. Bai. Ya está. Horrekin bizi naiz. Osea, bai. Gainera hau nei pilo bat aldatzen ditu umorea. Ze eta etxera iritsi, eta bakizu zure guraso galderak egingo dizkizuela, ze moduz noske, eta ez zaite ez dena egiten, ez dena egiten. Eta atzo klasen berdin, hitz egin behar nun, eta ez nuna egiten, eta ezin dut egiten. Bueno, ez dauka soluzioa, nolabait, horrela erresa azaltzeko, foniatra baten eskutan zure ahotsa jarrita ikasiko zenuke egoera normaletan ere ahotsa kolokatzen eta zure lagunekin zaudenean eta parrandan zaudenean ahotsa kolokatzen eta ondo hitz egiten. Eta gero bada zerbait nik uste kulturala, guk bereziki eta bereziki hegoaldean, Euskal Herriaren hegoaldean, ez daukagu ahotsa oso kolokatuta hitz egiteko inongo joerarik. Iparraldean gehiago kolokatzen dute. Zuek entzuten baduzue britaniar bat hizketan bere hitz egiteko modua ahotsa askoz kolokatuago eta askoz kantariago ari da, hitz egiteko moduan. You think if beste modu batera ari dira, eta horrek euren kantakeran ere eragina dauka. Nolabait guk kantatzen dugu, hitz egiten dugunetik dexente urruti. Eta hori beste, bueno, inguru kultural batzutan ez da hainbeste gertatzen. Eta esango nuke Euskal Herriaren iparraldean bertan ere hitz egiterako orduan ere ahotsa batzutan beste toki batzutan dagoela. Beraz, soluzioa eduki badauka, ez daukana da nik hemen zuri emateko soluzio errex bat. Ura edatea baita. Bai, eta eztia. Nik eztia. Infusioak eztiak egin, baina bueno. Bai, baina hori guztia da Igual da autoengainatzeko pixka baita, esan nahi dut. Eta hori guztia da, nolabait, gaitza sortu ostean horri soluzio ematea. Baina gaitza ez sortzea da helburua. Hoi da, hoi ja Hori Bueno, ba, igual gutxi goitzen behar. <laughs> Bai, ya está. Bai, edo hobeto hitz egin, baina hori ez da hain erresa. Bai. Eneko, zein da zure maite duta? Bale, nire maite duta pixkat bitxia izango da, abisatzen dut. Ze, amets baten ingurun da. Eneko, hilabete batzuk badaramatzazu gurekin, ohituta gaude ja, badakigu, gai berezi xamarrak ekartzeko joera izaten duzula, zu lasai. Bale, hemen ba, empatia dago ja da. Ba, eskerrik asko. <laughs> Ba, bai, amets bat eduki nun aurreko Ez, astelen gauekoa, onda uste, bai, astelen gaueko amets bat da. Eta ez dakit ze pasatzen zan, egia esan, baina ikusi nun pertsonaia bat, eta esan nun, fua, ikaragarria. Ui. Eta pertsonaia hori da nire maite duta. Eta Ui. kontatuko dizuet, pertsona hori da Capria izeneko, ba bueno, animalia bat, dala ardi bat, elbi baten hegalekin eta cowboyez jantzita. Barkatu? Eh? Ez dakit, nire ametxeak hori sortu zuten. Barkatu? Bai, bale, galdera bat. Errepikatu mesedez, Ze afaldu zenun? Ez dakit, Ze bat da? arraia, uste dut. Bai, ez dakit. Eta ayahuasca zeukan? Ez. Ez, pixka bat arraroa da dena, eh? Ja, egia da. Atzo Osea, ze esan maitezu, animalia bea Bai, edo animalia. zeitezun. Ez, animalia bea. Ah. Mo, a ber, nire ametsak, osea, holakok baldin badia egunero, osea, ni kontentu, eh? Claro, zuk daukazu berezko, Bai. ez dakit, sormen lanak hor izkutatuta, ametxetan agertzen zaizkizunak. Bai, eta bueno, saiatu naiz ikertzen, aber zerbait agertzen den interneten, eta ez dut ezer bilatu. Bai, bilatu dut izenak nola Capria izena zun, ba, ez dakit, eske, ez dakit ez da nola deitu. Pertsonaia horrek, ba, begiratzen aritu naiz eta badao eleberri bat, nerabeen eleberri bat izen horrekin. Baina nik ez dut irakurri, egia esan, baino, ulertu dezaket, ba, agian hortikan etorri daitekela, ze nik liburu denda bat egin nuen lan, beraz, ba, bueno. Oh. Agian hortik dator. Ze ona. Izango da. Ez dakit, susmoak. Amets guapoa da. Ba, nik badut maite dut eza gaurko, ze azken aste honetan, ba, no, maite dut izan zitekeen, edo behintzat garrantzitsua izan zitekeen prozesu bat jarri da martxan Espainiar estatuan, bueno, ba, erregularizazio nolabait bereziko edo ezohiko erregularizazio sistema bat, ba, pertsona etorkinentzat, eta bueno, hori ospatu da, ezkerraren borroka bat izan da, eta bertan bueno, alderdi politiko ezberdinek, tartean euskal alderdiek, EH Bilduk ere parte hartu dute, eta bar, eta garrantzitsua izan da lorpen hori, baina bueno, ba, lorpenak berak ere bazuen tranpa bat, eta tranpa horretan sahararrak zeuden, nolabait apatrida edo aberririk gabe, izan ere, ba, naziorik gabeko lurralde batean jaio direlako euretako askok, kanpalekuetan, ba, erregularizazio prozesu hortatik kanpo uzten dituelako, eta salatu dute hainbat erakundek, eta tartean, ba, Juventud Activa Saharauik ere, gurekin inoiz izan ditugu ere hemen bigarren kafean, ba hemen ez dagoela akats administratibo bat, badagoela berriz ere, intentzio bat nolabait Espainiar estatuak eta Espainiar estatuan bereziki hor gaizki jokatu duen alderdi sozialistak, ze Saharar herriaren etorkizunari eta eskubideei begira alderdi popularra baino askoz ankerragoa izan da alderdi sozialistaren jarrera eta traizio bat bestearen atzetik iritsi dira, ba hau ere gertatu dela eta Saharar asko uzten dituztela nolabait ba, ez dakit dekretu honek biltzen duen aukera horietatik kanpo, eta salatu dute ez dela arazo tekniko bat, ez dela horrelako omisio administratibo bat, baizik eta benetan hemen intentzio bat dagoela, eta horrelako bueno, ba, larritasun politikoa duen zerbaiten aurrean erantzun ere egin behar dela. Bueno, ba, aztertu beharko da, historiak inoiz azaldu beharko digu zer gertatzen zaion alderdi sozialistari, Sahara herriari dagokionean, ze hainbeste min sortu du, eta orain ere edozein neurri nolabait progresista eta ontzat eman genezakeen neurri baten aurrean, eta neurri horri etekina eta mesedea topatuko diote hainbat eta hainbat etorkinek, hori ere egia da, ba Sahara herria berriro ere nolabait lekuz kanpo geratzen da eta uzten dute, eta horrexegatik iruditzen zait, bueno, hau salatu egin behar dela, eta hauxe da nere maite dut eza. Ez dakit hau bideratzeko aukerarik egongo den oraindik, azken orduetan bueno, ba, egindako salaketa bat izan da, baina tira, ba, jarraituko dugu eta azalduko dizuegu, eta igual euren bueno, ba, aldarrikapen hauek gauzatzen ari direnekin ere tarte hartu beharko dugu hemen, ba, aztertzeko zergatik eta nola gertatzen ari den hau. Goiuri, zure maite duta zein da? Ba, esan behar dizuet, nere maite duta etorri zaidala galdetu diozunean, noa hasi zu eta pentsatu dut, begira ze ondo gaur maite duta badaukadala. Eta joan egin zait. Seko ahaztu zait, orain zein zen maite duta, baina gainera, amorro ematen dit, ze pentsatu dut, oi, ze ondo gaur prest ekarri dudala. Eta Ahaztu egin zait zeharo, orduan, ba ez dakit oso ondo zer esan. Ara. Ah, Tontakeriaren bat esango Ez da dizuet. izango eskusa bat. Ez, benetan... Pixkat, elegantziarekin aitzakia Bai. bat jarri dola, banuen. Zein den arazoa, gero, 10:07 direnean, etorriko zaidala Etorriko zaizu. burura Goiuri. maite duta. Txakurrak nire etxeko lanak jan ditu ren sortzaileetatik. Dator. Nik maite duta nuen eta ahaztu egin zait. Ba ez, eta benetan amorro ematen didala, baina bueno, beste gauzaren bat aipatuko dizuet. A ber, maite duzu nik esango dizut, maite duzu goizean etorri eta txokolatezko napolitana bat jatea. Ba, adibidez, baina badakizue zer ez, bai, horrelako zerbait esatera ninduan, deskubritu nituela herenegun, hemen inguruko supermerkatu batean saltzen dituzten txokolatezko palmera txikiak eta arazo bat sortu zait, ze ez nituen ezagutzen, beraz, Orain gehiegi. Bai, ez nituen faltan botatzen, eta orain ezagutu ditut, eta orain faltan botatzen ditut. Azenarioak behar ditugu, eh? Txokolate palmera baino gehiago. Azenarioak asko gustatzen zaizkit. Bai? Bai. Asko. Ba, bereziki. Beste mutilari letxu ezla. Bai, egia da. Tomateaz. Aitari erran nion behin, ez dugu ongi. Entzuleo, gure txatera begira ere jarri beharko dugu, Olaia Intziarteren, ibili adi argi entzuten ari garen, honetan, eta bara txatera begira, ba, hemen ikusten ari gara, Gorkak, bueno, kontatu dizkigula hainbat gauza, ondo zaudete, eta hi, Eneko? Eneko ere ondo, bai. Ni beti ondo. Nire maite duta da atzo antzerkian betidanik gustatu zaidan ametsa bete nuela. Emakume jantzi eta makillatuz rubia jantzi non, rubiaz jantzi nintzen, esan nahiko. Ta ze ederra, gora drag, mundua bidaliko dizuet Goiuri. Ba, bidali Gorka. Eneko, dantza birala indo. Ze dantza viral? Dantza viral bat egin duzu? Nik? Ez. Ez dakit. TikToker bihurtu zara bat batean? Hoi da, eta ez Ni dakigu. ez, ni, Hori da, ez bueno, dakigu. Eta ez dakigu. Ez que okerrena da, osea, nik sare soziala azkat, baina edukiko ez banitu bezala dira. Ze, ez naiz sartzen ia, Badauka Enekok beti puntu misteriotsu bat. Bai. Bai. Bai, da pixka bat ez dakit nola esan. Lintxianoa, ez da? Hemen sekretu guztiak Iñigo Bibidor entzun dugu lehenago. Nik ere mukiak ditut, bai, hala, beste parrandera bat bigarren kafean. Bai, bai, egia esan, jainkoak sortu eta gu elkartu. Eneko jator, ze area, ze arraro. Ze, ametsa. Ah, bai, bai, arraro, ametsa, bai. A ber, bai. Bueno, entzun ditut okerragok. Bai. Ba, Goiuri, pasta jaten ari omen da Gorka. Ah, begira, ba. Ni pastek bihotzerra ematen diate Gorka, horregatik, esaten diet entzulei, askotan pastak ekartzeko joera duzuela, baina, Nahiago ditugu beste gauza batzuk. Kantabriako la antxoita batzuk edo nahi duzuen ekartzea Patata tortilla. Bai. Patata tortilla goxo bat. Ah, Gorkak ekarri zuen azkenekoan patata tortilla eta ordea azpiko bat. Egia. Ah, Gorkak entzuten gaitu. Atzean dituzu bi. Entzuleok 10:34, bagoaz aurrera gaurko bigarren kafearekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Nola irudikatzen duzue zuen burua 1937ko apirilaren 26an? Edo besterik gabe, data hori entzutean zer datorkizue burura? Bueno, ba, ez dira gutxi izango data hau aipatzean Gernikako bonbardaketaz gogoratzen diren pertsonak. Aurten, 89 urte beteko dira gertakizun horretatik. Baina azken egunotan berriro mahai gainean jarri den gaia ez da bonbardaketa bera izan. Baizik eta haren sinbolo handienetako bat, Picassoren Gernika. Obrak gaur egun eztabaida pizten jarraitzen du, leku aldaketaren galdera dela eta. Pasa den astean, Ernest Urtasun kultura ministroak berriro ezezkoa eman zion Picassoren margolana Euskal Herrira ekartzeari. E A Jaren eskaerari ezezko biribila eman zion eta segurtasun arrazoiak erabili zituen. Ondare baliotsu hori babestea da nire lana, esan zuen. Baina ez da lehen aldia eskaera hau planteatzen dena. Margolana Parisen sortu zen, 1937ko Espainiako Gerra Zibilaren harira. Gerraren eta faxismoaren aurkako nazioarteko salaketa gisa. Parisen ostean, koadroak Europan zehar bidaiatu zuen kausa errepublikarentzako dirua biltzeko. Oslo, Estokolmo, Londres eta Kopenhagen bezalako hirietan barrena aritu zen. Bigarren Mundu Gerra hasi zenean eta naziek aurrera egin zutenean, Picassok lana New York Cityko Museum of Modern Art-en zaintzapean uztea erabaki zuen. Baina baldintza oso argi bat ipini zuen honek. Koadroa ez zen Espainiara itzuliko askatasun demokratikoa egon arte. Eta bertan egon zen 42 urtez. Bueno, orduan ere dexente mugitu zen. Estatu Batuetako hiri nagusietan erakusketak eskaini ziren. Los Angeles, Chicago, Boston, San Francisco, New Orleans. 1953an Milaneraino eraman zuten. Urte berean Sao Paulora, 1955ean Parisera, eta Alemanian zehar Munich, Kolonia eta Hamburgoraino. 1956an Bruselasera, Amsterdam eta Estokolmo bisitatu zituen. Bidaia horien guztien ondoren, berriro ere New Yorkeko MoMAra itzultzen zien. Bueno, aipatu bezala margolana 42 urtez Estatu Batuetan egon zen. Zer iruditzen zaizu zuei Picassok berak baldintza hori jartzea? Kontua da, artistak oso lotuta egoten direla beraien lanei, ez pentsatzen dut nik ez dut inoiz horrela kuadro bat margotu edo liburu bat idatzi edo pelikula bat egin, orduan ez dakit atxikimendu hori beste edozerrekiko sentitzen dudan edo zerekin parekatu daitekeen, baina nik uste dut hemen bazegoela batetik hori, zuk sortu duzun zerbait dela eta hor ja badagola lotura bat sorkuntzarekin, ez? Eta bestetik kuadro horren testuinguru politikoa, eta zuk irudikatu nahi izan duzuna hor, agian ez dakit margotu baduzu, ez dakit nik margotu badut nere amonaren baserria kuadro batean, gero ez dut nahi kuadro hori salgai egotea, ez dakit, Madrilgo enkantetxe batean, agian nahiko dut, nere familian gera dadila, ez? Amonaren baserriaren kuadroa, ze kuadroa, pintura izateaz gain, badelako zerbait esan nahi du, eta hor badaude inplikazio emozionalak, ez? Eta Picassok Gernika margotu zuenean, bueno, Gernika badakigu zergatik egin zen edo zer irudikatu nahi izan zuen artistak artelan horrekin, orduan, erabakitzea ez dadila artelan hau Espainiara bueltatu, Espainian egoera aldatzen den arte, bueno, uste dut artistaren pentsakera kritiko hori edo erakusten duela, ez? Bai, erabat, uste dut Gernikaren kasuan ezin dela nolabait obra eta testuinguru politikoa banandu, ez? Eta uste dut hori ere badagoela pixka bat eztabaidaren muinean oraintxe. Batzuk ari direla hori saiatzen, ez? Hori da, bai. Bueno, izatez ukatzen ere, ez? Lehengoan, ikusi nuen, norbait, esaten ez zegoela Gernikari erreferentzia bakar bat kuadroan. Eta kuadroak Gernika izena du. Halaxe da. Baina pentsa, hau gertatzen ari da. Eta ez zen, Telecincoko tertuliano soil bat, eh? Oraintxe, ez daukat erabat, buruan nori entzun nion hau, baina bai, Espainiar, giroko norbait ari zen hori esaten, ez? Bada okazio bat hor, eta bada nolabait, testuinguru politiko, gure herriak jasan duen bonbardaketa mingarri eta hiltzaileena, eta nolabait ukazio historiko bat ere badago horren atzean. Eztabaida sakonagoa da kuadroak non egon behar duen, baina kuadroaren testuinguru politiko hau uste dut ukaezina dela, eta honek, Noak oraintxe azaltzen zuen, sortzailearen beraren, Picassoren eskakizun honek are gehiago definitzen du, ez? Kuadroa oso konponente politikoko artelan badela. Niri gustatzen zait artistek hartzen dutenean, beraien artelanarekiko, ez dakit, ez, jabetza horretatik haratago erabaki, desberdina da, badakit esatera noana desberdina dela, baina burura etorri zait orain, Banksyren artelan bat, subastatu zutenean eta bat-batean, prezioa jarri, eta ez dakit, norbaitek ez dakit zenbat, milioi eskaini, eta han non, birrindu egin zuten, hori. Duela urte batzuk gertatu zen, eta antza denez ez, ba, artistak erabaki zuen, ba, nik artelan hau saltzen denean birrindu egingo dut. Bueno, ba, uste dut artista eta lanaren arteko harreman hori ez dela bukatzen azken puntua edo Pintzela, bai, azken pintzela ematen diozunean, ez? Hor badagoela eta ba, nik ulertzen dut jakin gabe bereziki negoziazio horietan beste zerbait zegoen, eh? Ez dakit Picassok New Yorkekin edo MoMArekin hor beste zerbait egon daiteken, ze agian batzuetan gertatu daiteke, ba, nik nahi dut hemen egotea, ze Guggenheimek ez dakit zenbat milioi eskaini dizkit, eta orduan nik nahi dut nire artelana hemen egotea. Ez dakit oso ondo, ez dut inoiz ikertu edo ez naiz jarri horren inguruan irakurtzen, ea zergatik Estatu Batuak eta ez beste lekuren bat, ze, ez dakit Picassok esan zezakeen nik nahi dut kuadroa egon dadila Rio de Janeiron. Bueno, ez, Estatu Batuak aukeratu zituen. Bueno, ez dakit hor bazegoen beste zerbait, baino tira, ba, ulertzen dut horrelako eskakizun bat egotea, eta gero ulertzen dut baita ere eskakizun horiek ez betetzea, eh? <laughs> Esan nahi dut, norbaitek eskatzea nik hau nahi dut, eta gero, bueno, uste dut ohikoa izango dela horrelakoak ez betetzea. Badakit nire inguruan dauzkadan lagun artistengatik batzutan eskatzen dutela, ba, nere lanak, ez dakit, eskultura bat egin dut eta nere lanak egon behar du erakusketa areto batean, 22 gradutan. Eta gero, erakusketa aretoa ez dago 22 gradutara, edo ez dago 62ko hezetasun mailara, eta gero ez direla betetzen. Kasu honetan, urte luzez behintzat bete zen Picassok eskatutakoa. Hori bai, ez dakit orain berari galdetu ezkero, ez? <laughs> Ez, edo galdetzeko aukera izango bagenu, bera Picasso bidaiatzen, ba, bidaiatzen ikusitakoan zer pentsatzen zuen. Hori ere interesgarria iruditzen zait, hau da, egon zenean New Orleansen eta egon zenean San Paulon eta egon zenean Amsterdamen, hori artistarentzat zer da, harrotasuna edo beldurra? Hori, ez dakit. Nik, esan beharra daukat, egon nintzala baita bidatzen, eta ikusi nula, claro, baina ez dakit guztiz egia, ze ez dago, hainbat iturri ezberdin daude, baina ikusi nula, esate zutela, beak, artistak esate zula, nahi zula bere obra egotea, Las Meninas obra zeon tokin. Ah, begira. Hoi da, osea, berdin du nun zeon Las Meninas, baina beak nahi zuen Ah, begira. Velázquezen obra hortan egotea. Orduan, gaur egun, ikusi dut, Las Meninas daula, Museo Nacional del Pradon daola Madrilen, orduan, bueno, hoi baita eztabaida bat da, osea, ez dakit, orduan, nola artistak nahi zuen beak obra Madrilen egotea, eta Madrilen daon gaur egun, ja hor egon beharko zun, oze, baina, bueno, ikusi nun hoi, ez dakit guztiz egian oze, baina, bueno. Tira, kuadroa 81ean itzuli zen Espainiara, Franco hil eta demokrazia pixka bat egonkortzen edo hasi zen garai horietan noa. Bai, hasiera batean, Caso del Buen Retiron jarri zuten, esan beharra dago, honaino heltzeko bidaia ez zela bat ere erraza izan. Sekulako segurtasun neurriak hartu behar izan zituzten, garraio bereziak, klima kontrolatua eta zaintza militarra, beste hainbat gauzen artean. Artelana New Yorketik Espainiara ekartzeko negoziazioetan Álvaro Martínez Novillo, garai hartan Kultura Ministerioaren arte plastikoen zuzendari orde zenak parte hartu zuen. Gobernuak 81ean Manhattanera bidaiatzeko agindu zion, ba, erreskate bat edo egiteko artelanarena. Kasualitatez eta istorio bitxia da, Martínez Novillok New Yorkera iritsi zenean Luis García Berlanga zinemagilearekin egin zuen topo hiri hartako jatetxe batean. Berlanga hain harrituta geratu omen zen Martínez Novillo New Yorken ikustean, txantxetan galdetu ziola ea Gernika lapurtzera joana ote zen. <laughs> Pentsa ez, jakin gabe, zer egiten duzu hemen, hau, lapurtzera zatoz, ja, ja, ja. Bueno, ba, ja, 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 jatik gutxi zuen, horixe zen bere egitekoa. Martínez Novillok gobernuaren agindu oso argiak zituen. Gernika operazioa isilpekotasun zorrotzenean egin behar zen. Zergatik? Bueno, ba, hasteko Pablo Picassoren oinordekoak ez enteratzeko. Eta horrela, kuadroa Madrilera eramatea zapuztuko zuen inolako auzi judizialik ez pizteko. Beraz, urte hartako irailaren 8ko gauean Gernika, ba, paretatik kendu zuten, eta hasi ziren pakete berezi batzuk prestatzen Iberiaren hegaldi erregular baten kargatzeko. Ez zen, berez ez hegazkin militar bat, ez merkantzia hegazkina, bueno, ba, kontua da, bazela hegazkina, ba, guk erabiltzen ditugun horietakoak. Esaten dute Museum of Modern Arteko arduradunek entrega ekitaldi solemne baino diskretu bat antolatu zutela Espainiako agintarientzako. Eta koadroa bildu egin zutela eta guztira 5 kaxa prestatu zituztela. Ze Gernika artelana edukitzeaz gain, bazeuden 73 zirriborro Picassok erabili zituenak Gernika egin aurretik. Hori guztia mugitzeko konboi bat antolatu zuten. 2 kamioi eta New York Cityko Polizia Metropolitarreko 4 kotxe. Han abiatu ziren denak John Fitzgerald Kennedy International Airportera. Eta hau guztia antza denez gertatu zen Manhattanen argia jun zenean. Hain itzalialdi elektriko <laughs> baten erdian, hantxe kamioiak Manhattanetik gora. Esaten dute hala ere, Gernika zailtasun handirik gabe iritsi zela aireportura eta Boeing 747 Lope de Vega izeneko hegazkinean sartu zutela. Motorrak oraindik piztuta zeudela, Juan López Duran komandanteak bidaiariei iragarri zien Madrilera iritsi zirenean, jaun andreok, ongi etorri Madrilera, aitortu behar dizuet Picassoren Gernikarekin etorri zaretela. Esaten dute hegazkinean zegoen jendea txaloka eta oihuka hasi zela. Uste dut ni neroni ere hasiko nintzela, Horrela hegaldi batean eta bat batean esaten dizute, aizu, ez dakit, 10 orduko bidaia edo gutxi gora behera, ez, New Yorketik Madrilera. Ba, jakin zazuela bidaia honetan, zuk kezkatuta zure maleta txikiarengatik, <laughs> jakin dezazula Picassoren Gernika hemen zegoela. Bueno, ondo atera zen, Madrilen aireportuan bazegoen jendea zai, artelana jasotzeko, eta bueno, jakin mina sortu zelako, baina gauzatxo bat atera zen gaizki. Antza denez, iritsi zenean Gernika Madrilera, Berlangak haserre deitu zion Martínez Nobillori. Manhattanen zeukan misio sekretuaren berri eman ez ziolako. Zinemagileak sentitzen zuen New Yorken filmatzeko ekipo bat alokatu ez izana eta Gernikaren bidaia grabatu ez izana. Uste dut gerora gobernuak esan zuela, egia da, ze ederra, ez? Berlanga New Yorken egon da eta zinemagile espainiar ospetsua izan da, jakinaren gainean jarri izan bagenu, agian, bera, ez? Hantxe agertuko zen, Dena filmatu zezakeen. Dena filmatzen, eta oso pelikuleroa dan kontu guzti hau grabatuta geratuko litzake, zuzendari espainiar ospetsu baten zigilupean. Niri pena ematen dit egia esan. Baina egun hartatik, pelikula bat osatzeko aukera galdu zuen, egun <laughs> hartatik, museoan dago, noa? Reina Sofian dago kuadroa. Bai, hain zuzen, 1992tik aurkitzen da museoan, eta formatu handiko kontserbaziorako eta egitura egonkortasunerako propio diseinatutako areto baten jarri zuten. Teknikarien ustez, hori izan zen ziurrenik bere azken lekualdatze fisiko handia. Mugimendu bakoitzak tentsioa sortze duelako. Bueno, esate hau, Picasson Gernikak honek, hor gutako askok baino gehiago bidaiatu dula. Ah, bai, ni ez naiz Bai. egon ez Sao Paulon, ez Estokolmon. <laughs> Bai, osea, Ni galdetu pasa den nahi udaran nizuen Urrutin egon nintzena, Lezon izan zen. Ah, bueno. <laughs> Ba, bai, galdetu nahi nizuen, zer diozu bidaia hartuako segurtasun neurrien ingurun, hau da, pentsatu momentu batez, artelan batek hartzeko zaintza militarra behar izan zutela, horrek zer erakuste du, ze puntutaino ikuste zue, hoi beharrezkoa dala? Be, uste dut erabat, ez, ikusita azken urteetan <laughs> izandako gertakariak eta gainera saio honetan badakizue nahiko zale garela, Goiurik bereziki askotan ekarri dizkigulako, ez, artelanen lapurreten inguruko historiak eta ematen du, ez, ematen du bai dokumentalerako eta baita fikziorako, bai, narratiba oso oso ederra iruditzen zaigu, uste dut, noski behar duela hori gainera, berriro diot, kuadroak badu gainera garrantzia politiko bat, uste dut nahiko joera erresa litzatekeela, ez dakit nolabait hori erasotu nahi izatea, edota lapurtu nahi izatea, ez, beraz, bai. Gero, nik ez dut arte kontserbazioan gehiegi ulertzen, akaso adituren bat laster elkarrizketa genezake honen inguruan, Eneko noa, hartu apunteak. Baina, badirudi kuadroa mugitzeko kuadro hori bere egitura egurrezkotik askatu eta biribildu egin behar dela, enrollatu egin behar dela. Ez dakit, hiru bider Bai, ezin da ekarri Hori da nik orain arte entzun dudana, egin dudan Bai, jarraipenean. uste dut. Eta 3 bider 7 metroko kuadro batetaz ari gara. Nik uste dut, badaudela, hori nolabait, Kamioi batean sartzeko moduko kamioiak. 3 5, 6 9 uste dela neurria. Luzeran 6 9 noski kamioi batean errez sartu daiteke, baina 3 5eko alturako kamioiak ere kartolak badaudela esango nuke, ez? Beraz, ez zait iruditzen hain neurri handiko zerbait egongo da hori horrela mugitu nahi ez izateko, pentsatzen dut arrisku gehiago izango duela egurrezko egituran mugitzean, ba, erori ezkero, mihisea gurutzatuko lukelako edozer objektuk, ez, eta enrollatuta egonkorrago doa, baina hori enrollatzean, hori nolabait rulo bat osatzean, pintura bera nolabait mihisea estiratu ere egiten da, kanpoan geratzen diren geruzek, bai, kurbatura hori handixeagoa daukate eta orduan pintura kuarteatzeko, zartatzeko aukerak ere badira, eta hori da nolabait, oraintxe dagoen argudio nagusietako bat, kontserbazio ikuspegitik arriskutsua izan ote daitekeen, eta hor adituen eskutan jartzea besterik ez litzaiguke geratuko. Egia da, lehen aipatu dut, ez, edo temperatura, hezetasuna, aldaketa txikienak ere eragina daukala artelanetan, eta bereziki, ba, pinturaren arabera, ez, zer erabili duzun, edo oleoa den, edo akrilikoa den, edo beste teknikaren baten, zera, horrek, ba, denak daukala eragina, temperatura aldaketa batek eragina daukala. Museotan ikusiko zenuten beti flashik gabeko argazkiak eskatzen dituzte, flashak ere eragina daukalako. Nik galdetu diot, zahar berritze lanetan gordailuan lana egiten duen nere lagun bati, eta erantzuna izan da ufa haze meloia. Esaten dit ez, ezin dala doblatu. Ez dala, Ez dala enrollatzen. Ez dala enrollatzen edo Ba, orain horixe. arteko bere desplazamenduak horrelakoak izan omen dira. Nik uste hori izan dala. Ez dakit, Arazoa. baina, ba, agian esaten du, ez, berari iruditzen zaio, ez, ezin dala doblatu inondik inora. Eta hoxe, idazten ari da, zer kontatzen digun, baina hori esaten ari ginen bezala, jo, ba, imaginatu, argazki baten flashak eragina baldin badauka artelan batean, ba, bere lekutik hartu mugitu, nahiz eta eskularruekin eta Baina ez dakit, enpresak daude, hau egiten dutenak, baina. Enkofratu daiteke kuadroa, nolabait, ez, eta ja, kuadroa kofre baten barruan, kutxa baten barruan, ez dakit, oleoarekin, kontaktuan egon daiteken materialen bat egongo da, eta hori izatea, ez dakit, ulertzen dut, nolabait planteamendu teknikoa edo zailtasun tekniko kontserbazionala, baina uste dut askoz pisu gehiago duela beti erabakian interes ekonomikoak eta politikoak. Bai. Eta kuadro hori non egoteak sortzen du inpaktu ekonomiko bat museoarengan, zalantzarik gabe, Guggenheimera iritsiko balitz Gernika, ehunka mila pertsonek Bilbo bisitatuko lukete Gernika ikusteagatik, Guggenheimen, eta balio politiko bat dauka. Eta uste dut zentzuzkoa dela, kasu honetan Eusko Alderdi Jeltzalea egiten ari den eskakizun hori, ba, Gernika inspiratu zuen gatazka, gertakari, sarraski, gordin eta gure historiaren parte den horrek, ba, duelako toki bat, eta toki hori da Gernika, eta Gernikatik gertu Bilboko Guggenheimen egoteak zentzua lukeela. Eta gure artean atzo ere eztabaida hau piztu zen, bai, baina norbaitek esango luke, bai, baina zergatik Gernikan ez? Bueno, uste dut azaldu dugula orain arte ez, ze zailtasun tekniko suposatzen dituen eta ze zailtasun kontserbazional suposatzen dituen kuadro batek, esango nuke ez dela azpiegiturarik hori behar bezala mantentzeko, eta batez ere segurtasun neurriak behar bezalakoak izan daitezen horrelako kuadro bat, museo baten, logistikatik kanpo egoteko. Baina hau iritzi personal bat da. Esaten dit, aditu honek, mugitzekotan mihisa bera baino handiagoa den kutxa moduko bat egin beharko litzakela, azidorik gabeko materialekin egindakoa, aldi berean kanpoko hezetasunetik eta temperaturetik babestu beharko lukeena. Ba, bueno, Ba, pentsatzen dut egiten dela, ez? Beste artelanak mugitzen direnean, ze orain Gernikarekin ari gara, baina artelanak etengabe mugitzen dira, eh? Bat-batean Pradon dagoen bat Louvrera eramaten dute, edo ez dakit, Musée d'Orsayn dagoen bat eramaten dute British Museumera, eta mugitzen, artelanak mugitzen dira, eta enpresa adituak daude honetan, baita Euskal Herrian ere, eta mugitu egiten dira. Nik badakizu zerk ematen didan beldurra, Iñigo. Bueno, Iñigo eta Eneko eta Noa. Esan duzu, ba, Gernikan egon behar duela eta Gernikatik gertuen Bilboko Guggenheim Museoa dagoela. Badakizu zer egongo litzaken gertuago? Urdaibaiko Guggenheim. Gernikatik. Ea orain, Gaiztoa zara gero, eh? Gernika kuadroa Madrildik Euskal Herrira ekarri eta aitzakia bezala erabili behar duten ere esateko Urdaibaien bai ala bai eraiki behar dela Guggenheima, ze orduan bai Gernikatik gertu egongo litzakeela. Ba ez, zorionez, ez da Urdaibain Guggenheimik izango, eta zorionez, ba, Gernikar eta Urdaibaiko, bueno, ba, inguruan bizi diren orok ere, ba, bake hori lortu dute borroka luze baten ostean. Baina kuadroak ze bide egiten duen, historiak erakutsiko digu, baina momentuz, badirudi kuadroa Madrilen geratuko zaigula, noa. Bai. Bueno, behin Gernika Espainian zegoela, eztabaida ez zan amaitu, izan ere, 80ko hamarkadatik hainbat aldiz eskatu izan da, obra Euskal Herrira ekartzea. Batez ere, Gernikarekin duen lotura simbolikoagatik. Hain zuzen, kuadroa, Madrilera iritsi bezain pronto, sektore batzuetatik eskatu zen Gernika Lumora eramatea edo gutxienez Euskal Herrian erakustea. Arrazoi argia zen, kuadroak bertako bonbardaketa irudikatzen du. 1997an Guggenheim irekitzean berriro piztu zen eztabaida proposatu zen Gernika han erakustea. Aldi baterako edo behin betiko. 2000 eta 2000 hamarkadetan Eusko Jaurlaritzak zein kultura eragileen konpainietatik iritsi ziren proposamenak. Helburua, Gernikan bertan erakusketa simboliko bat egitea, nahiz eta denbora mugatuan izan. 2017an, bonbardaketaren 80. urteurrenaren harira berriro eskatu zen kuadroa Gernikara eramatea eta eztabaida publiko handia piztu zen. Azken urtean ere, noizean behin agertzen da gaia, urteurren birila dira eta zen memoria historikoarekin lotutako eztabaidetan. Aurten, 2026garren urtean, 90garren urteurrenaren ondorioz berriz eskatu dute Gernika Guggenheim Museora mugitzea. Erakundek eta hainbat eragilek defendatu izan dute, margolanak bonbardatutako herriarekin lotura zuzena duela eta horregatik han egoteak zentzu berezia izango lukeela. Baina beti erantzun bera ematen dute museoetako arduradunek. Arrisku tekniko handiegia dagoela. Orduan, orain galdera bat egingo dizuet zuei, zuen iritzia jakin nahiko nuke eta da, simbolikoki, bueno, hau leheno pixkat, galdetu dizuet, nun egon beharko zuen, zuen ustez obrak, ja, konklusio bezala, nun ustez egon beharko zuela. Nik behar ez dakit, nahi, Bilbon egotea nahi nuke. Nik aukera nahiagoko nuke Gernikan, baina Gernikan ezin baldin bada, Bilbo ere aukera ona ikusten dut. Nik ere, bueno, ilusia egingo lidakelako gertuago egotea. Hala ere, pixka bat kezkatuta nauka, eta hau edozein gaiekin esan daiteke, baino, orain, eztabaida guztia zentratzea horretan, eta beste gai batzuk agian memoria historikorako ere oso garrantzitsuak diren beste gai batzuk, zokoratuta uztea eta indar guztiak, Gernikaren leku aldatzean jartzea. Ze benetan memoria historikorako eta bueno, hor lana badago eta erreparaziorako eta bai Gernika eta bai inguruko eta euskal gizarteari gauza asko zor zaizkio eta zor zaio kuadro bat baino gehiago. Bueno, hori dela eta oraingoz margolana Madrilen geratuko da. Hala ere eztabaidak erakusten du Gernika ez dela soilik artelan bat. Memoria, zauria eta identitate kolektiboaren parte ere. Eta agian hor dago benetako galdera. Non dago artelan baten etxea? Sortu zen lekuan? Inspiratu zen tokian? Ala munduak ezagutzen duen museoan? Ba, galdera hau airean geratuko da. Eskerrik asko Noa Gaztañaga Oiarbide egindako erreportaje honengatik eta tira, ba, jarraituko dugu gai honen inguruan ere behar den uneetan eta behar den moduetan hausnartzen datozen egunetan ere. Baina entzuleok azken ordukoaren bila egingo dugu salto Bilboko estudiotara, Itxaso Leon Kareaga lankidea hantxe dugu eta Itxaso, egun on. Egun on, bai, azken ordu honetan jakin berri dugu Nafarroako auzitegiak 180 urteko kartzela zigorra ezarri diola Zizurko bigarren hezkuntzako institutuko irakasleari. 42 emakume bainuetxeetan eta saltokietako probalekuetan grabatu zituenari. Horietako 15 beteko ditu. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusian errekurritu daiteken epaian zehazten denez, horrekin batera kondenatuak 3.000 eta 15.000 euro arteko kalte-ordaina eman beharko die 42 biktimei. Auzitegiak azaldu duenez, epaiketa baino lehen martxoaren 24an eta 25ean errauskatuak 273.000 euro igorri zituen salatzaileentzako kalte-ordain gisa, eta horregatik auzitegiak onartu egin du ebazpen judizialean kaltea konpontzeko aringarria. Zehaztu du bere biktimen artean auzokide bat zegoela eta hark kameraz ohartzean salaketa jarri zuela 2023ko urrian eta salaketa horren ondorioz sortu zela ondorengo ikerketa poliziala eta judiziala. Ondoren akusatuaren etxean sartu eta miatu zuten. Auzitegiak nabarmendu duenez, zigortutako gizona bere irakasle izaeraz baliatu zen eta adingabeen datu pertsonalak erabiliz, Instagram edo Snapchat bezalako posta eta sare sozialetako sarbide gakoak bereganatu zituen eta horrela ikasleen artxibo eta argazki pribatu guztietara sartzen zen. Horregatik guztiagatik kondenatua honako delitu hauen egiletzat jo da: intimitatearen aurkako 40 delitu, intimitatearen aurkako delitu jarraituak, haur pornografia edukitzearen delituak eta haur pornografia egitearen delituak. Era berean, auzitegiko lehen atalak 10 urteko desgaikuntza ezarri dio adingabeekin zerikusia duen edozein lanbide, ofizio edo jardueretarako. Eta honekin lotuta edo kontatu behar dugu ere, 21 urteko gazte bat atxilotu dutela Gasteizen. Arabako Foru Aldundiaren tutoretzapeko 17 urteko adingabe bati sexu erasoa egitea egotzita. Lakuako segurtasun saileko iturriek baieztatu dutenez, apirilaren 9an atxilotu zuten, egozten zaion erasoa gertatu eta 4 egunera ondoren epailearen esku utzi zuten gaztea. Bestalde, foru erakundeak EFE agentziari azaldu dionez, tutoretzapeko adingabeak salaketa jarri zuen ertzaintzaren aurrean hezitzaileetako bati gertatutakoa kontatu ondoren. Sexu erasoa biktimak mutilarekin sexu harremanak izateari uko egin zionean gertatu zela azaldu zuen. Hezitzaileetako bati gertatutakoa kontatu ondoren laguntzeko protokoloak aktibatu zituzten eta ustezko erasotzailearen aurkako salaketa formalizatu zuten. Arabako Foru Aldundiak irmo gaitzetsi du erasoa eta gertutasuna eta elkartasuna adierazi die gazteari, haren familiari eta hurbilekoei. Hauek azken ordu honetan jaso ditugunak eta bestalde informazio praktikoari dagokionez, esan dezakegu goiz honetan trafikoa oztopatzen ibili den istripu bat amaitutzat eman dutela dagoeneko. AP zortziko zortzigarren kilometroan gertatu denaz ari gara Irunen eta Baionako noranzkoan. Amaitu dira bertan ziren autopilaketak, baina hori bai, beste kontu baten berri eman behar dugu, Bizkaia 627 errepidea itxita dagoela norantza bietan Bilbo parean, 3 eta 2 kilometroen artean, alegia Ugazko Txorierri tunelean, kasu honetan bidelanak direla eta desbideratzea seinaleztatu dute bertan. Adi beraz inguru horretan, besterik ez oraingoz, eta 12etan gehiago. Eskerrik asko bai Itxaso Leon, guk aurrera egingo dugu, eguerdiko 12etan esan da bezala informazioaren hariari helduko diogu berriro, baina Gartxotun zain Letonaren doinuetatik haratago podcastean murgilduko gara, Mikel Marquez dagoeneko gurean dugu, eta soinu frogetan ariko gara berarekin elkarrizketa akustikoa prestatu bitartean. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Os Azeitonas izeneko taldearen Anda Comigo Ver os Aviões izango da. Zergatik? Bueno, hain zuzen ere oporretan Portugalen ibili naiz, bizikletan, denbora asko izan dut musika entzuteko eta bertako zenbait. talde deskubritu nahi izan ditut. Horietako bat izan da gaur lehen gomendio gisa ekarri dizuedan Os Azeitonas hau, eta kantu hau izugarri gustatzen zait, esango nuke beraien pop rock romantiko xamar horren adibide garbia dela. Kasu honetan gainera bertsio biluzi bat ekarri dizuet, akustikoan interpretatzen dutena, eta oso emozio sinple eta egunerokoak kontatzen dituzte kantu honetan. Asko gustatzen zait, etorri nirekin abioiak ikustera, ez dakit metafora horrek askatasuna edo zer simbolizatzen duen, baina hala sentitu dut nik. Ez nekien, talde berria da, deskubrimentu berria da, niretzat, baina Portugalen oso talde ezaguna omen da, eta niretzako deskubrimentu handia izan da, berriz diot. Beraz, bizikletan behin baina gehiagotan entzun dudan Anda Comigo Ver os Aviões ekarri nahi izan dizuet gaur. Hementxe duzue Os Azeitonas taldearen kantu puska hau. Anda comigo ver os aviões levantar voo, a rasgar as nuvens, rasgar o céu. Anda comigo ao porto de Leixões ver os navios a levantar ferro, rasgar o mar. Um dia eu ganho a lotaria ou faço uma magia e que eu morra aqui. Mulher, tu sabes o quanto eu te amo, o quanto eu gosto de ti. Nem que eu morra aqui, se um dia eu não te levo à América, nem que eu leve a América até ti. Anda comigo ver os automóveis, a avenida a rasgar nas curvas, a queimar pneus. Um dia vamos ver os foguetões levantar voo, a rasgar as nuvens, rasgar o céu. Um dia eu ganho totobola ou pego na pistola e que eu morra aqui. Mulher, tu sabes o quanto eu te amo, o quanto eu gosto de ti. E que eu morra aqui, se um dia eu não te levo à lua, nem que eu roube a lua só pra ti. Vou jogar a bola, ouvindo esta viola, nem que eu morra aqui. Mulher, tu sabes o quanto eu te amo, o quanto eu gosto de ti. E que eu morra aqui, se um dia eu não te levo à América, nem que eu leve a América até ti. Hortxe entzun dugu Os Azeitonas taldearen Anda Comigo Ver Os Aviois kantu puska. Hurrengo gomendioa ezagutzen nuen. Esango nuke gainera programa honetan ere gomendatu izan dudala oker ez banago, lehenago, baina hau ere artista portugaldar bat da, eta zorionez eta eskerra handiz zuzenean ikusteko aukera izan dut pare bat aldiz, eta gainera bidaia honetan bigarren aldiz Maro da bere izena, izugarri gustatzen zaidan emakumea da, artista izugarria, eta beno, geroztik uste dut disko berri bat kaleratu duela, baina nik bere maisu lana edo nire iritzi apalean bere maisu lana den Hortela diskotik izen bereko, hau da, Hortela izeneko kantua ekarri nahi izan dizuet. Hortelak menta esan nahi du portugesez, eta behin baino gehiagotan entzun dut diskoa hasieratik bukaerara bizikletaren gainean nengoela, eta izugarri gustatzen zait. Horregatik ekarri nahi izan dizuet. Oso oinarri akustikoa du disko honek, eta beti bezala, Maroren ahots deskriba ezina eta berezia ere han hemenka aurkituko du entzuleak. Hori da nire ustez disko honetan, gitarraren eta ahotsaren fusio sinple horren emaitza da disko honen altxorrik handiena, eta oso intimoa dela sentitzen dut nik, minimalista eta organikoa, beroa, gertukoa, eta jende askori gomendatu diodan artista bat da Maro. Beraz, asko maite dudalako eta bidaian ere bidelagun ederra izan delako, hemen duzue aste honetako bigarren gomendioa, Maroren Hortela kantua. Hoje eu te canto igual a ontem e amanhã. Dedica aos cantos da tua boca de hortelã. Tem tanta coisa que eu guardo só pra você. E assim te canto a vida toda, amor de sobra. Oh, oh, oh. Tem flor que mesmo quando pisa não perde a cor. Igual você que quando ri traz onda de calor. Se tua voz me chega perto, meu olho dança. Preciso nem falar o resto, amor não cansa. Se noutra vida não for pra ser, me deixa logo morrer, que a minha vida não sabe a vida se não viver com você. Se noutra vida não te encontrar, vou nem viver pra te procurar, que a minha vida vivida é você. Tererã. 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 Hortxe entzun dugu Maro artista puskaren Hortela. kantua. Aste honetako hirugarren gomendioan ere bizikleta gainean asko entzun dudan disko bat ekarri nahi izan dizuet. Gitarrika de la Fuente izeneko artista espainiarra dau, bere 2025eko Spanish Leather albuma hasieratik bukaerara entzun dut ere 100 aldiz bidaian, eta gaur ekarri nahi izan dizuedan kantuak Tramuntana izena du eta disko horretako azkena da. Disko horrek planteatzen duen askatasunerako bidai batean, halako bukaera edo helmuga bat. Hau ez nekien, baina interneten arakatu dut eta Tramuntana, Mediterraneoan edo bai, hortxe, hor inguruan ezaguna den haize hotz bat edo halako zerbait da, eta hitzak, bai, ez dakit noizbait entzuna nuen, baina ez nekien esan nahia, eta ezaguna omen da, jendea erotzen duelako, edo jendeari, bere aldartea aldatzen diolako. Hemen Gitarrika de la Fuentek horren inguruko hausnarketa bat egiten du, eta nik uste dut, gaur egun bizi dugun kaosaren edo modernitateak eta ekarri dugun kaos honetan, norberak izaten duen transformazio geldiezin horren inguruko hausnarketa bat planteatzen digula kantu honetan, eta asko gustatzen zait. Gainera hau ere ez nekien, baina arakatu dut, kantuak 1960garren urteko Gianno Paoliren Il cielo in una stanza kantua sampleatzen du, eta benetan, soinu nostalgiko horri oso ondo heltzen zaio Gitarrika de la Fuenteren ahotsa, eta kantu hau izugarri gustatzen zait disko osoa maixulan itzela iruditzen zait, eta kantu honek badu horrelako klasiko puntu bat, izugarri gustatzen zait, eta berriz diot, bizikletaren gainean nindoala askotan entzun dut. Portugaleko kosta zeharkatzen nenbilela. Beraz, aste honetako hirugarren gomendio gisa, hementxe duzue Gitarrika de la Fuenteren Tramuntana kantua. No intentes ocultar, es imposible esconder tu lado más animal, talón de Aquiles. Casi muero en el intento, te lo canto, te lo cuento. Me atrapó la madrugada, hechizado de tramuntana. Estoy rendido al acelerón. No es divertido, te he sudado la piel por una vida insólita. Hoy me dejo llevar, me someto a la música. Esa noche corrí mejor los caminos, ponía la 100, ahora ponen el freno. Encuéntrame procurando olvidar ese viento fatal. Me he transformado en otro chaval, me han vestido otra vez súper fuerte el corazón. Es indomable el timeline de tus caderas, luce bajo las estrellas. Me atrapó la madrugada, hechizado de tramuntana. Estoy rendido al acelerón. No es divertido jugarte la piel por una vida insólita y dejarte llevar, someterte a la música. Y ahora pierdo el pudor, Te mando un mensaje, vente a hacer el amor bajo el sol de Levante. Solo quiero mirar, ya no queda ni un alma en el bar. No le pongas el freno a esta velocidad. Convéncete. No le ponga barrera. Sucumbe al amor. Las corrientes. Hortxe entzun dugu Gitarrika de la Fuenteren Tramuntana kantu puska. Aste honetako azken gomendioa kuriosoa izango da, izan ere Justin Bieberren kantu bat ekarri nahi izan dizuet. Zergatik? Asteburu honetan Coachella festival famatua eta mundu mailan ezaguna dena ospatu da, eta besteak beste, Justin Bieberren aktuazioa izan da, bueno, gauzarik aipagarrienetariko bat. Askok ez duzue jakingo, baina lehengo urtean bi disko kaleratu zituen, Swag eta Swag 2, edo bi, eta, bueno, modu batean esango nuke denbora luze batez industriatik edo industriatik aldenduta egon ostean, halako buelta moduko bat izan zela, ez? Gainera, Justin Bieber beti ikusi dugu oso ez dakit popetik gertu, eta nik uste dut jende askok ere badiola halako estigma eta aurreiritzi bat, garai batean izan zen ume edo pop izar hori ez ote den oraindik, baina askok ez duzue jakingo, akaso, baina lehengo urtean atera zituen bi disko horietan, produkzio lanetan produktore askoren laguntza izan zuen, eta benetan soinu, esango nuke nahiko soinu ezberdineko diskoak kaleratu zituela. Beti ere, bere ahots berezi eta fina aurkituko du entzuleak bi disko horietan, baina egia esan, ez dakit, ni behintzat harritu ninduen disko doble horren kaleratzeak, eta kantu asko atera zituen, baina han hemenka halako pieza berezi eta altxor txiki batzuk badaudela iruditzen zait, eta horietako bat ekarri nahi izan dizuet asteburu honetako notiziari jarraiki. Hain zuzen ere, Speed Demon izenekoa. Ea gustatzen zaizuet, gustatzen zaizuen, barkatu, aste honetako azken gomendio hau animoso xamarra da eta, beno, dantzatu nahi duenak, dantza dezala. Entzule, hurrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean, ondo segi eta aio. I don't really need a reason to star you, that's all you. Don't pretend I got a reason to call you, it's not true. I only got a couple people to talk to, and it's not you. Yeah. And I don't even got the patience to argue, so are you out of your mind? I got a lot of reasons to fight, I got a lot of reasons to drive over you, but I put my pride to the side. I put my, never stop. Had to take a turn and turn it into something that's new. Say you miss me, wasn't missing, is a clock in you. Wait and see, because it's something new and improved. Yeah, yeah. Keep checking these chickens. Yeah, and I go speed racing for the record. Yeah, and I achieve greatness, getting better by the second. Yeah, and I go speed racing. We ain't finished just yet. Don't stress, baby. I keep creeping, I speed demon. So keep dreaming, I can't see him. Speed demon, yeah. They try to say I'm out of my mind, but now they're singing every line. Got a lot of mountains to climb, had to leave some baggage behind. Stronger than me that's giving me a new lane and giving me an energy. And there's something in the way she made me certain I'm enough every day. She put the loving on me. And all the people that be doubting on me, they give me witness my redemption. Now they up on my seat. Got them tapping their feet. Had to put my heart on my sleeve. Yeah. He checking these chickens. Yeah. And I go speed racing for the record. Yeah. And I achieve greatness, getting better by the second. Yeah. And I go speed racing, we ain't finished just yet. Don't stress, baby. Fast forward until we find it. And press stop and then we rewind it. In case you ever need a reminding that it keeps getting better. I want it by a million miles. You already know what the time is. Okay, yeah, it's forever, ever, ever. I said ever. Keep checking these chickens. Yeah, and I go speed racing for the record. Yeah, and I achieve greatness, getting better by the second. Yeah, and I go speed racing, we ain't finished just yet. Don't stress, baby. I keep creeping, I speed demon, She keep dreaming, I can't see him. I speed demon, I keep creeping, I speed demon, She keep dreaming, I can't see him. I speed demon, Ba, entzuleo, goizeko 11:27 diren honetan, Gartxot Unsain Letonaren doinuetatik haratago bukatuta, ba, goaz elkarrizketa akustikoari bide egitera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Sistemak grazia handiz darabil ginola, aurrerakoi moderno zabiltza beinola, oharkabe ohartu zara espainola. 21 urteko gazte oreretarra da Mikel Marquez, zeina musikan duela lauren bat urte hasi zen erdi brometan. Baina jendea berak egiten zuena serio hartzen hasi zenean izutu egin zen eta dirudienez gero eta serioagora joan da kontua, eta orain badirudi kantaria dela. Baina bueno, kantaria izateaz gain beste gauza asko da Mikel Marquez, maitalea, parranderoa, laguna, hitz batean esanda, gaztea. Beste edozein gaztek daukan bizitza berdina daukana. Desberdintasun bakarra zera da, Mikel Marquezek kantatu egiten duela. Ezin daiteke esan honek ez duela baldintzatzen, baina ahalik eta gutxien baldintza diezaion ahalegintzen da bera. Lotura lausoan. Horixe erantzun zuen Mikel Marquezek 1993an Eginen Gaztegin gehigarrirako egindako elkarrizketan, nor da Mikel Marquez galdetu ziotenean. Urte batzuk eta diskotxo batzuk tarteko gurera gonbidatu dugu egiak eta gezurrak kontatzera. Egunon, Mikel. Egunon. Bat egiten duzu garai hartan erantzun zenuenarekin? Bai, halaxe nintzen eta halaxe naiz, ez? Azken finean gu kantari gara, astearen edo egunaren zatitxo batzuetan, eta gero beste gauza asko ere bagara, dudarik gabe. Baina bai, egia da, bizitza hontan neri behintzat etorri zaidan aukera izan dela honen bueltan bizitzea, ez? Eta, bueno, gitarra eskuan, astean bizpairu aldiz bederen, hitzaldi bat dela, ez dakit zer dela, bestea dela, gitarren bueltan aritzea eta nire giza harremanak eta nire munduan egoteko modua gitarraren bueltan izatea, gitarraren eta kantuaren bueltan. Aipatzen zenuen, saiatzen zinela kantari izateak, ez, bueno, ahalik eta gutxien baldintzatzen, pentsatzen dut hori orain, ja ibilbide luze bat egin ostean, musikan, industrian eta kantagintzan, zailagoa dela, ez? Bai, seguruenik hor xe, ez, 93, 22 urte neuzkan nik hor, ez? Seguruenik hor, bueno, seguruenik edo behintzat orain. Ikusita, ba, ikusten du gazte bat pixka bat ba, momentu hartan flipatua egongo zena ba, gertatzen ari zitzaionarekin, ez? Diskoak atera jendeak eta pixka bat, bueno, arrakasta eta bakizu, ez? Guzti horrek bai inarrosten zaitu, ez? De repente, ba, esate duzu ze gertatzen ari da hemen, ez? Baina, bueno, hori denborarekin aparra bezala, ez, ba, bere lekura joaten da, eta, bueno, orain nik ez dut gehiegi bereizten ere, ez, ba, edo ez naiz saiatzen baldintzatu ez dezan, ze, bueno, ez ditalako zerarik, arazorik sortzen, ba, esateak, ba, kantaria naizela, kantatzen dudala, edo nire bizitzaren ehuneko portzentai handienetako bat, ba, kantari izatearen bueltan dena, ez? Aipatzen zenuen, Maitale, parrandero lagun, barkatu, orain aita ere gehitu zeniezaioke horri, eta beste gauza asko, bizitzak gauza asko ematen dituelako noski, baina akaso kantari mantentzea ere izan da erronka bat, eta ez dakit ze puntutaraino, dagoeneko ibilbide luze bat osatu duzuen musikariok, egoten da horrez aldarrikapen moduko bat, ez? Hemen nago oraindik delako hori, ez? Sentitu ote duzun askotan kantari izateko borrokatu, eutsi egin behar izan diozula, edota natural xamar, joan ote den eta honaino ekarri zaituen musikak. Bai, garaiak egon dira, zeinetan, ba ez dakit, belaontzi batean bezala, haizea alde duzun, ez? Eta oso erraz heltzen zaren, ba, heldu nahi duzun puntura, ez? Ba, hori, ez? Ba, haizea atzekaldetik, ez? Popatik baldin bada, ez? Ba, erraz heltzen zara nahi duzun lekura, ez? Kontua da batzuetan, pues, haizea kontra dagoela, demagun, ba, zure bizitzako ez dakit zer, unetan zaudelako eta ez duzulako, ba, energia nahikorik, edo, ba, gizartea ez dagoelako, ba, une hortan zure irudia edo zuk proiektatzen duzun horri begira, ez? Bueno, ba, daude momentuak zeinetan, ba, bueno, belauntzietan bezala, ez? Berdin, berdin, ez? Ba, egin behar duzun, ba, bide luzeagoa, haizearen kontra, alde batera, gero aldatu beste aldera, behar eta tal. Baina, bueno, pazientziakin heltzen zara heldu nahi zenuen puntu hortara. Batetik badaude aipatzen dituzun energia indar eta haize horiek, nolabait kanpotik zu nola ikusi, zu nola erreklamatu, zu nola eskatzen zaituzten horiek. Beste indar batzuk ere badira, nolabait musikari baten bidea osatzerakoan eta dira sorkuntzaren indar horiek, ez? Disko bat kaleratu berri duzu, gezurrari zor, gezurra hartu duzu nolabait aitzaki lan hori osatzeko, behar duzu gaur egun disko bat osatzerakoan ideia, kontzeptu garbi bat izan, noruntz jo hori bilatzeko, edota hautu estetiko bat izan da, hemendik nahi dut egin, hau nahi dut egin. Bai, ez beti, esan nahi dute, bueno, badira momentuak bizitzan, zeinetan dazkazun 12 kantu, ba, zure ustez, bueno, defendatzeko modukoak direnak eta zeinakin gustora aterako zean jende aurrera, eta ez duzu kontzeptu konkretu baten bueltan egiten, ez? Baina kasu hontan bai, izan zen idea orokor bat, ez? Alde batetik hartzea 9 bersolari, 9 gezur, ez? Kasu hontan 9 gai, hausnarketarako 9 gai, ez? Azken finean, ze horrek esan duzu, ez? Ba, aitzakia dela gezurrarena, ez? Heldulekua, ez? Eta 9 bersolari, 9 berso sorta, eta 9 berso doinu berri. Orduan, kasu hontan bai izan da, hautu estetiko bat, hautu politiko bat, hautu, kultural bat orokorrean, ez? Zera bat, ez? Hautu erabatekoa, ez? Eta horren bueltan egin dut lana, ez? Ba, gainera, ba, doinu guztiak edo metrika guztiak desberdinak dira. Ez dago, ez dira errepikatzen, ez? Bueno, habanera badago, dezima dago, koplak daude, hamarreko txikiak daude, handiak daude, bueno, denetik dago, ez? Hor, zera, ez? 9 desberdin, ez? Eta horien bueltan, ba, saiatu naiz, zetozen hitz horien edo zetozen testu horien, ahalik eta horiei ahalik eta justizia gehien egingo zien doinuak sortzen, ez? Hori izan da, joera eta jokaera. Testuen sorkuntzan Ane Labaka, Alaia Martin, Andoni Egaña, Beñat Gaztelumendi, Jon Maia, Jon Sarasua, Oihana Arana, Hodei Barroso eta Xabier Amuriza aritu dira. Gaia, gezurra, zer horrek proposatu diezu, eurek ekarri dute, egon dira negoziazioak? Bueno, Hiru aukerak izan dira, ez? Nik proposatu diet, orokorrean denei, baino batzuetan bai egon da negoziazio pixkatxo bat, ez? Ba, normala den bezala, ez? Zuk gaia proposatzen duzunean behar duzu idatziko duen horrek gustora idaztea eta beretik ematea eta eroso egotea, ez? Eta, bueno, hor, ba, baino gutxi, Ze egia da baita ere, ba, aurretik ondo hausnartuta neukala nori zer eskatu, ez? Orduan, bueno, ba, Jon Sarasuari euskeraren inguruko gezurren bueltan, Andoni Egañari gure sorkuntzaren kezken asunto honekin, Ane Labakari, bueno, amatasuna, aitatasuna, pixkat horren bueltan, ba, Oihan Aranari gaur egungo gazteon egoera eta pixkat, ba, proiektu bat aurrera eramateko zailtasunen eta abarren inguruan, ez, bueno, hor baneuzkan pixkat detektatuak, bueno, ba, irakurtzen duzulako batek idatzitako artikulu bat, besteak esandakoa, besteak elkarrizketa batean proposatutakoa, eta orduan, bueno, hortiak joan nintzen pixka bat, gezur horiek identifikatzen eta bakoitzari eskatzen, ba, bueno, gorpuztu zitzan, ez? A ze zortea daukazun neska, izan ohi da titularra. Bueno, entzuten ari gara Aita espektakularra, lehenago ere gure entzuleek aste hauetan entzun duten kantua. Baina letretan murgildu aurretik nik pixka bat diskoaren kolore musikal horri edo heldu nahi nioke. Diskoak segituan uste dut erakusten duela oso folk giroko diskoa dela, hautu bat badagoela, eta badagoela hautu bat soiltasunerako, bateriak eta perkusioak erabat baztertu, Arkaitz Binerrek zurekin urteak egin ditu, haren biolina eta mandolinak nahi gabean eramaten dute ja folk doinu horietara, Iker Lauro baritu da baxu eta teklatuetan, eta hiruon artean, gerora horre agertzen da pixkat harmonikaren presentzia hori, honek ere folk kolore hori indartzen du. Hor bidea nahiko garbi ikusi duzu. Bai. Hasieratik hautatu nuen bide hori, ez? Nik beti egiten ditut kantuak, gaur egingo dudan bezala, ba, gitarra soil batekin, Letek, Xabier Letek esaten zuen bezala, gitarra txar batekin, kantuak defendatu ahal izateko modua, ez? Beti sortzen ditut gitarratik, eta beti egon daiteke gitarra soilarekin egiteko bertsio aukera, ez? Baina gero horri kapak gehitzen joaten naiz. Beraz, bueno, nik uste nere disko guztietan esango nuke, ez? Beti egiten dugula nere gitarra eta nire ahotsa, eta gero kapak gehitzen joan. Gehitzen joan. Bueno, gero egin daiteke gitarra gia horiek kendu eta berriz grabatu eta bar, ez? Baina bai dago oso markatua nere gitarra, eta nere gitarrari gero gehitu egiten zaizkio gauzak. Ez da izaten entsegu lokalean elkartu hirurok eta hasieratik ba zerotik hasi eta lantzen joan, ez izaten da nere, osea, nerea eginda dago eta bukatuta, esaten da bezala, ez? Monolitikoki, eta gero gehitzen joan gara gauzak, eta noski hautua erabatekoa izan da, ba, ze Arkaitzekin egin daitezke gitarra elektrikoak, ez dakit, eta Ikerrekin, ba, beste mila gauza, ez? Hor baino, bueno, hautua izan da erabat soiltasunea. Nik esango nuke ia hau egin daitekela unplugged total, osea, zeari gabe, mikrofonorik gabe. Joan gaitezke demagun eliza batera eta elkarrekin jotzen jarri, bai, eta Ikerrek bajoa jo duen tokietan kontrabajoa jo lezake, jo lezake, edo bajo akustiko bat. Edo bajo akustiko bat, eta bai, unplugged litzateke. Eta erabat halaxe litzake, bai. Aizu, aipatu duzu, eta hor uste dut badagoela diskoaren kolorearen pista bat ere, ez? Ni hemen nago folk kolore horiekin, batzutan folk amerikarrera ere pixkat eraman gaitzakeena, zure gitarra jotzeko modua ere da, bada gitarra abeslari folk batetik edo eragina duena, ez? Nolabait, horren gainetik sortzen hasterakoan ere gitarra horrek karakter edo nortasun hortara ere badarama akaso konponketa edo produkzioa, ez? Bai, nik beti konponketak hori, ez, ba, nere gitarrako linea horiek, ez, pentsatzen ditut ni bakarrik banengo bezala, ez? Orduan beti markatzen dut bajua, Beti egiten dut hor harmonian, ez? Ba, nire jokoak, ez? Eta hortik abiatzen ez, ez? Badakit beste jende askok egiten du, ez? Ba, jo dezake gitarra beste modu batera, eta nik ere, ba, egin nezakeen, ez? Pentsatuz beti bajista bat egongo dela, ba, bajoa zeatuko duna, beste, ez? Baina ni beti bai abiatzen naiz hortik, ez? Oso songwriter hori, ez, Hori da, bai. Edo nahi baldin baduzu nueva trova cubana, edo nahi baldin baduzu, ba, garai batean, ez Dok hamairukoek egiten zuten bezala, ez? Hauek danak hasi ziren gitarra batekin bakarrik, ez? Nahiz eta gero, bueno, ba, Benito azkeneko urte mordoan ikusi dugun talde handiekin eta bar, baina Benito ere gitarra batekin eta aulkian, hanka aulkian jarrita Bai. zutik jotzen hasi zen, ez? Horixe zen estetika, ez? Nylonsokekin etorri zara gaur, Bai. Normalean ere, bueno, bidelagun izan duzu, nylona, ez? Gitarra klasikoaren edo kolore hori. Bai, hori hasieratik egin nuen hautu bat da, eta pentsa, ba, aukerak izan ditudala, ez? Mila gitarra izan ditut eskuartean, eta metalezko soketakoak, eta elektrikora ere gerturatu izan naiz, baino ez, nire hautua hola, behintzat gaur bezala natorrenean, kantuak, nik neronek kantatzera, bai nylonera jotzen dut bai. Ez da edonolako nylonezko gitarra hori, bere sortzaileari ere aitortza egin beharko diogu, Mikel. Bai, Luberriagaren gitarra bada, Luberriagak, bueno, Zugarramurdin kokatua dagoen, bueno, gure luthier oso, oso, oso ona, eta oso maitea duguna, izugarrizko suertea dugu, hemen, Euskal Herrian, ba, Luberriaga gure tartean izateakin, ez? Aizu, ba, lehenengo kantu bat eskatuko dizugu, eta lehen kantu hori zein den, eta kantu horren inguruan kontatu nahi diguzuna ere kontatzeko eskaera egingo dizut. Bai, ba, lehena izango da azkena, diskoko azkena datorrena. Sormin. Sormin, eta, bueno, ba, aipatu duzue, ez, hor, ba, gaztetako Mikel Marquez hura, eta orain ikusten nauzue, ez, ba, ile urdinduarekin, eta, bueno, ba, hor, ez, ba, bizitza aurrera doa, ez, eta Andoni Egañak hor egin duena izan da, bueno, ba, gaztetxo bat irudikatu du bere etxeko logelan, ez, ba, garai batean egoten ziren armi arma tankerako lanpara horiei begira gauean, lo hartu aurretik, eta irudikatzen, ba, kantaria izango zela, edo idazlea, edo bertsolaria bere kasuan, ez? Eta artea eta sorkuntzara bideratuko zuela bere bizitza, ez? Eta, bueno, hor bere bizitza ikusten da, azkenean sortzaile baten, historia kontatzen da kantuan, eta azken, bertsoan hortxe dago zaharren egoitzan, eta, bueno, pixka bat egiten du errepasoa, ez? Ba, bueno, ze gabezi eta ze min izan dituen sorkuntza garai horietan, eta ze konklusio ateratzen duen. Baina, bueno, hori kantuan zehar entzuten joango zarete. Ba, zoaz gure set akustikora. Gure elkarrizketa akustikoen, setean Mikel Marquez, prest dugu eta Sormin da eskainiko digun kanta, ba, nahi duzunean, Mikel. Gazte aroko logelan, lanpara bat zen sabaian, nahiz lotarako garaian, itzalita erre zelan, armi arma zahar bat zelan, luzaro itsasten zena, bere oihuen ozena. Maite duzun hori maitez, eutsita arriska zaitez, zorroztu sortzaile sena. Haserako jolas modu, hura jada ez zen jolas, zure buruari solas, eginaz hainbeste ordu, naizenak ahal izango du, firin farango orbela, utzi zenuen logela, Ohartzeke sormenean, betiko amaraunean, harrapatuta zeundela. Bizitza ez da beti jai, esan zuen amuritzak, eta poetaren hitzak ez zenituzke ahaztu nahi, sormenetikan bizi nahi, baina non hautsien borra, nola birrindu zokorra, zuri pantaila papera, askotan doaz batera. Sormina eta minsorra. Lagun batek esan zidan, gizartean adierazle, institutu irakasle, on bat zekusala nigan, bizitzeko horren jiran, utzi beste. Airerik gabe geratzen ari zaigu, Mikel. Bete naiz, bai. Hartu bai arnasa eta bertso hortatik nahi duzu heldu. Nere bizitza ikusten ari nintzen, hortxe. Kantuan, ez da? Lagun batek esan zidan, gizartean adierazle, institutu irakasle, on bat zekusala nigan, bizitzeko horren jiran, bizi beste on modura, ahaztu sormena kultura, ea ulertzen didazun, lotura da askatasun, ta askatasuna lotura. Zuek bai ederki bizi, entzuten dugu askotan, zure bizibide hontan, dena balitzan gutizi, txalo hots foko karizi, dirutza eta mirespen, eta ez dute sinesten, gure lana, gure kezka, bizibide oro ez da, ogibidera iristen. Gainera euskara bada, gure sormenaren ardatz, gaua bilakatzen da latz, ta gaztetako lanpara, zuregana datorrara, sumatzean babes faltan, hasiko zaizu kalakan, jada ez da armi arma, zure beldurrek ai ama, bihurtu dute alakran. Zaharren egoitzan zaude, lanpara dena da flexo, baina baditu bi beso, karrapazaitzan alare, sortu sortu etengabe, idatzi eta abestu, ilustratu nahiz antzeztu, bakoitzak ohe bat dauka, zuk amarauna hamaka. Zeuk eragin zeuk amestu. Eder entzuleok, Mikel Marquezek eskaini digun sor min hau eta kantu mina edo arnas mina ere berean izan duen interpretazio hau zuzenean ari gara eta zuzenekoek hau ere badakarte bera eurekin, baina uste dut gauza ederra dela nolabait gure erreferente izan direnak ere momentu batzutan. Hor hutsean eta arnas beharrean ikustea Goiuri. Bai, ezingo dugu esan ez nintzela benetan ari. Zalantzarik. Playbackik ez bigarren kafean. Antzezten edo inpostatzen. Ez, bueno, hitzetan sartu naiz eta, bueno, hoixe, ez, ba, nere burua hor ikusi dut, tak, tak, eta bete naiz, Niretzat oso ederra izan da, momentu hori. Bai. Gainera, begira ari nintzen da ikusten zintudan poliki-poliki mikrotik pixka bat urruntzen arnas hartze horretan eta horrelako batean, eta Bai. dut oso polita izan dela. Bete naiz. Claro, ikusi dugu atrila hor daukazula, nik diskoa entzuteragoan pentsatu nuen Mikelek atrila eraman beharko du, disko hau defenditu nahi baldin badu. Bai, Kantu honek berak, Andoni Egañak sortu duen letra honekin kantu bat egin duzue. Bai. Baina norbaitek disko bat egin lezake kantu honen letrekin. Bai, claro, ze hainbeste irudi ikusten dira, ez, ba, gaztetxoa, ez, bere gelan, gero, ez, ba, bueno, burrukan, ez, gero ezinean, ez, eta, bueno, gero azkenean, ba, bere ohean, zaharren egoitzan, ez, eta, bueno, oso, nik uste oso kantu, ba, polita, bertso sorta bikaina eta ederra egin du Andonik, eta, bueno, ni saiatu naiz, ba, bere angulak ahalik eta ondoen sukaldatzen. Aizu, ba, letretan, murgilduko gara, uste dut orain, bai, sarraskiari lekua egiteko une iritsi zaigula. Sarraskia. Bueno, ba, aipatu dugu, ez? Ahots edo buru edo esku asko daudela letra hauetan eta adibide batzuk jarri ditugu, ez? Ba, Ane Labakak idatzi duela amatasunaz, Oihan Aranak, ba, gaztetasunaz, Beñat Gaztelumendik Donostiaz eta, bueno, eta turismoaz eta, ez dakit, ba, pixka bat, esan ditugun adibide horiek, Jon Sarasua euskaraz, bakoitzak oso bere lekutik idatzi duela esan daiteke, baina zein kantu sentitzen duzu zureena? Hori lehenengo galdera eta bigarrena, eta zein zurea baino gehiago, ba, idatzi duenaren ahotsa dela? Bueno, nireak esango nuke denak sentitzen ditudala, ez? Ze bestela, ba, ezingo nituzke defendatu, ez? Bueno, nireena, ba, hain zuzen ere, ba, hautatu dudan hau igual, ez? Ba, bueno, askotan, ez? Ba, sormin horrek, adierazten duelako, ba, ez? Ba, askotan proiektatzen edo kanpotik ikusten den gure, sortzaile mundu perfecto feliz hontatik, ez? Ba, haratago dauden min horiek azaltzen direlako, ez? Eta oso ondo laburtzen duelako. Baina beste guztiak ere esango nuke, ba, nire sentitzen ditudala, ez? Zein den agian, zea, ez? Ba, ez den hain gurea, ba, bueno, agian, Xabier Amurizaren sorta, ez? Hitz egiten du konkretuki bersolaritzaren barruko gezurrez, ez? Eta, bueno, ni bersolaria ez naizenez, bai kantatzen dut hori, ba, bueno, ba, kantari naizen aldetik, baino, ba, bersolaritzaren barruko gezur horiek, azaleratzeko edo horren inguruan egiteko hausnarketa, baina, bueno, ni bersolaria ez naizenez, ba, bueno, kantatzen dut, baina paretik ez. Aipatu dugu gezurra dela, agian dena lotzen duen, aria gezurrari zor izena du diskoak, marrazkian eta diseinuan ere agertzen zara Pinotxo, bezala, sudurra luzatuta. Adibide, anitz topa ditzakegu, ez? Egia zustu diren gezurrak gorpuzten, esaten du Hodeik idatzitako letrak. Bai. Gaude egiaren alde eta gezurraren mende, Xabier Amurizak. Egia bat aurkitzeko bilatzea aski datu gezurrak gure egiak ez ditzala azpiratu, Alaia Martinek, Bai. gezurra kulunkari egien altzoan Jon Sarasuak, bueno, ba, gezurra behin eta berriz agertzen denez, nik jakin nahi nuke Mikel Marquezek ze harreman duen gezurrarekin eta ze harreman izan duen bere bizitzan zehar gezurra kontzeptuarekin. Ba, ez nuke esango ni oso gezurtia izan naizenik. Ba, noiz edo noiz gezurren bat esango genuen eta bar, baina nahiko, bueno, ingurukoei galdetu beharko zenietekete, baino nik esango nuke nahiko transparentea naizela, ez? Ba, berehala ikusten da, nik gezurra esaten baldin badut. Ba, bueno, Sudurra bera luzatu egiten dela, ez da? Bai, bueno, esan behar nuen 30 segundu baino lehenago, ez. Unean bertan ja kolore aldatzen zait, ba, edonork, kontu emateko moduko gezurra dira nireak, ez naiz bat ere gezurtia. Ba, Zero. Gezurrekin, jarraituz nik prestatu dut horrelako ronda azkarra, ronda relanpago horrelako bat. Nik diskoko esaldi batzuk hartu ditut eta nahi nuke, ba, zuk esatea egia edo gezurra diren. Vale. Lehenengoa, bizitza zer da ba, ez bada opor batzuk eta bi kantu. Egia. Jaiotza zara guztiok gara euskaldun berriak. Baita ere, egia, bai. Batzuk esfortzu gehiagorekin, besteak esfortzurik gabe, ez? Euskara bada gure sormenaren ardatz, gaua bilakatzen da latz. Bai, egia, zoritxarreko egia, ez? Zoritxarreko egia. Iraganaz ez da heldu ezer onik, ezer txarrik, izan zenaren osteko isiltasuna bakarrik. Bueno, hor baditut nere zalantzatxuek, ez? Isiltasuna bakarrik, bueno, nere kasuan ez, baino kasu askotan bai, ez? Bai, egia da berez, baino, bueno, ez dut nere bizitzan agian hori ikusi edo sentitu behar izan. Eta azkena, badakizu New Yorken Empire non dagoen, badakizu rave bat non egin Londonen, baina ez dakizu Barkoxe Euskal Herria den. Bueno, nik Jean Bordaxar kantaria lagun handia dut, barkoxtarra, eta Barkoxen izan naiz, bai bere etxean, eta bai kantuan ere, eta guk badakigu Barkoxen nun dagoen. Baino egia da, disko hau atera duanetik, esango dizuet, ez da gezurra, esaten baldin badizuet, dozen erdi lagunetik gora izan dituela komentario hori egin didatenak. Barkoxe, eta begiratu dutenak Google Mapsen, eta zera, eta Barkoxe, baina Barkoxe nun dago, eta ez dute, ez, jendeak agian entzun du Etxaun Barkoxe, Etxaun Barkoxe, baina ez du kokatzen. Esaten du hori zer dago Benafarroan, iparraldean bai, baina Zuberoan non dago, ez? Ez dakigu non dagoen Barkoxe. Ba, sarraskia gaindituta nota onarekin gainera. Aizue, kontatuko dizuegu, entzuleren batek galdetu digulako, ostirale honetan, hilak 18, ostirala ez, larunbat izango da? Larunbata, Larunbata, barkatu. Larunbata hilak 18 berrizko kulturetxean izango da Mikel Marquez, arratsaldeko 7etan, datorren astean Donostian Lugaritz Imanol Larzabal aretoan, Eskoriatzan ere datorren asteburuan, maiatzaren 23an Getxon Muxikebarrin, eta maiatzaren 31an Errenterian Niesen aretoan, etxean. Etxea, etxea, etxe. Bai. Baina, informazio guztia ere bere sare sozialetan topa dezakezue, galdetu, bilatu eta joan kontzertutara, bakarka taldean zein formatutan ariko zara, Mikel? Arituko naiz, hirukotean, kasu hontan. Arkaitz eta Ikerrekin. Bai, Arkaitz eta Ikerrekin. Eta aipatu behar dut, hasierako emanaldi hauek bereziak izango direla, ze emanaldi bakoitzean, diskoan parte hartu duen bersolari bat gonbidatu dut. Ados, ze ona. Alegia, bueno, egin genuen aurreneko bat, premier bat egin genuen, Orion eta Jon Sarasua etorri zen, erdi oriotarra delako bera, berri zen, bueno, ze esango dizuet, ez, Xabier Amuriza izango dugu gurekin, Donostiako saioan, bueno, alegia, larunbat hontan izango da Xabier Amuriza gurekin, berrizko kulturetxean, datorren asteko ostiralean, 24ean, Beñat Gaztelumendi izango da gurekin, zean, ez, Antiguako kulturetxean, Imanol Lartzabal kulturetxean, zean, ez, Lugaritzen. 26an Oihana Arana izango da gurekin Eskoriatzan, Eskoriatzako kulturetxean, eta gero Getxora Alaia Martin dator. Ados, ados. Eta, bueno, gero Errenteriakoa oraindikan hortxe lotzen ari gara nor dagoen libre eta abar. Iritsiko da zehaztasun denekin eta sorpresak ere izango dira kontzertu horietan, baina guk agurtu aurretik, mila esker Mikel eta bigarren kantu bat eskatu behar dizuegu. Labur-laburrean kantuaren xehetasunen bat emaiguzu. Bai, bueno, Jon Maiaren hitzekin egindako munduko hiritarra kantua, hautatu dut, bigarren kantu bezala edo, bueno, askotan, ez, esaten zaigu, ez, gugaia dela munduko hiritarra izatea, eta, bueno, gure zer ari garen, ez, gure, hizkuntzatxo hauekin, eta, hori guztia, ez, ahaztu behar genukela, ez da. Bueno, pixkat horren bueltan halako hausnarketa oso eder bat egiten du, Jon Maiak, beti bezala, Jon Maiak zer esango dugu, ez, hainbestetan asmatu du, ez? Hainbeste estilo desberdinetan eta hainbeste talde desberdinekin, eta oraingoan ere nik uste asmatu duela. Bagoaz, kantuaren bila. Ederki. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan prest daukagu Mikel Marquez, azken gitarraren afinazio hori baieztatzen, eta hemendik aurrera ja, nahi duzunean, Mikel. Agian ez dakula, falta du glamurra, zaharkitutzat hartu zaitzaten beldurra, ikuspegi motzeko hondarra apurra, kontraesan handi bat edo iruzurra, ikuspegi motzeko hondarra apurra, ote da maitatzea norberaren lurra. Munduko hiritarra izatea omen, munduko ulerkera gorenetan goren, badakizu New Yorken Empire non dagoen, badakizu rabe bat non egin Londonen, badakizu New Yorken Empire non dagoen, ta ez dakizu barkoxe Euskal Herria den. Hizkuntza eta kolore, musika sukalde, zuhaitz animalia, taberna sortalde, begiratzeko modu edo giza talde, denak desberdin baina lur berean gaude, mundua maite dugu lurraldez lurralde, horrexegatik gaude gurearen alde. Entzuleok honekin bagoaz, bihar goizeko 10:05ean izango gara bueltan. Mikel Marquez, mila esker, eta nahi duzun arte. Zuei. Bagoaz, agur! Keep calm and Bigarren Kafea.